Bueno, ongi etorri. Esto es Otalora, esto es el Centro de Formación Cooperativa y Directiva de Mondragón. Las personas que trabajan en las cooperativas de Mondragón vienen aquí a formarse en cooperativismo y quienes tienen responsabilidad de dirección a formarse en materias como liderazgo, comunicación, negociación. Centro de Formación de Mondragón desde el año 84. Bisita honekin, kasu honetan gure ikasleekin, lortu nahi duguna da, bai bideoekin, bai azalpenekin, hemen Otaloran bertan, eta bai kooperatiba bat bisitatuz, hau da, ukituz, hemen esandakoak gero ukituz, jakin dezatela zer dan euskal kooperatibismoa, jakin dezatela zer dan euskal kooperatibismoaren indarra, eraginkortasuna, hori gero beraiendako baliagarri izateko. Ez orain bakarrik, baizik eta hemendik eta urte askotara ere bai. Kooperatiba arloan, a ber, arinautik ja Mondragon kooperatibak asko honi izen dozte, bai unibertsitate gaitxik, zein beste kooperatiba asko, eta ba, oso ondo joan hasi formetaz, ze gainera marketing nahuelez, ba, ikasten eta ba, nahiko erlazioneta dago, ez? Gero gainera ba, lana enpresa ikusten joan gara, ura barrutik eta zelan egiten daien lan, da bai, erlazio nahikoa leukin marketingegaz, da bai. Osea, asko garatu dute kooperatiba arloa, bai. Me ha gustado mucho el centro donde hemos estado, ya que nos han enseñado vídeos y también nos ha dado una charla sobre todo. Y también me ha gustado mucho la cooperativa a la que hemos ido, ya que eso es lo que estamos dando también en el ciclo de marketing y pues es lo que voy a estudiar y me ha gustado mucho porque nos han enseñado también cómo hacerlo todo desde cero y sus piezas y todo. Bueno, ba, nahiz eta laugarren aldia izan hemen Otalora eta bigarrena ikasleekin, ba, beti ere, eta Anderregaz komentatu dugun bezala, beti ere ikasten dugu zeo zer. Bai ikasleak galdetzen dutelakoan, Anderrek kontatzen duena bere esperientziakoa, eta be bai, ba, enpresa ezberdinetara joan garelako. Aurten lanara joan gara eta ba, aberasgarria izan da haien produkzio eta logistika eta marketingeko beste arlo batzuk kontatu digutelako.